eta saio honetako azkeneko taldekideak ezagutuko ditugu. Esian taldearen guregatik kantuarekin datoz hurrengo parte hartzaileak, eta hoiek ere, beraiek asmatutako koreografia dakarte. Gainera, ilusioz gogotsu prestatu dituzte kantu hau, kantu honetarako prestaketa lanak gogotsu ilusioz egin dituzte, eta azkenean iritsi da euren momentua. Txalo zaparra da bat eurentzat. Apa, kuadrilla! zelako martxa! Bueno, etorren aneskak. Ze, gustora, ez da? Bai,
Zenbat ensaiatu duzue? Asko. Asko, baina ze, hilabeteak, asteak, ordua, hilabeteak, lau adibidez? Esa, bai, lau hilabete egon gara hor, topera. Bueno, ikusi da, baietz? Oso, ondo. Bai, hoxe.